Super borroka. Ibezala ezertarako ez den txar guztia bigarren mailako soldadu izaten duk. Pistatik kentzen diagu. Urrungo planetetara bidali. Ongi pentsatua, horri esker lurrera etortzeko sortea izan baitu ogor lan eginda, bigarren mailakoak elitekoa menpera dezake. Ni hausteko gaia izela esan nahi du, gizajo ergela. Mendeetan entrenaturik ere, enindukak hautsiko beti izango nauki baino gehiago. Irabaziko zioat, espazioko gerlarian hau gure herriko gerlaririk onena, inor ezin zaidak jarki, inok ezin dik ni baino indartsuago izan, inok ere! Ni baino indartsuago nauk zantar hori eta zurtxituko hau! Guk espazioko gerlario gorila bihurtzeko almena zeukiago, eta hori egingo diat, ezingo dik ezer nire aurka! Zaik azkena doion horri! Eutxi! Esan diat ireak egin duela. Hemen batean desegingo hau. Zer egin orain, nola eraso monstro zarroni? Ziurrasko nire bizi energia guztia beharko dut hori menperatzeko. Beharraina kontzentratu behar dut Kaitoren teknika beste behin erabiltzeko. Utzi denbora pixkat oraindik kontzentratzeko! Oraintxe ez dago ezer monstruaren amorrua gelditzeko. Une honetan Son Goku bere eskuetan dauka. Galdua daitu! Eskuartea daukat eta ez hau bere alaskatuko! Saiatuaren apenas jara ingoa izen! Irak egitik intxektu arrunta bezala zanpatu. Zer duk hori, zerbait entzundia, norbait onan zetorrek. Neure ita bat askatu orain entzun! Nire semea bizitan zetorkiguk, zoragarria ez duk, ez zaik iruditzen? Bidaldi guzti hau egin bere aitatxoren derrota eta azkena ikusteko. Zerrak txigista! Esaerak dioen ez indartsuak beti arrazoia beraz zigortua izango duk bere ausarkeria. Nire presentez lehentxoago jabetu nau, banekiak dizinetena. Ederki laster egingo diat irea, tentelkeria ederra egin duzuen. Indarrak alde behar zidak! Non zego gau egin didan zantarra! Gohanen benetako boterea. Oraindik badiak zuen kontua garbitzeko ainaindar! Erruki gabe hau txiko zaituzte! Laster ikusiko duzuen nire amorroan orainokoa den! Eta maitzeko, eutxo hau!
indarra kontzentratu da! Bizinda! Baina zein da gau? Zongo jabota atzera eure indar guztia zahaldu bihotz garbia duketa! Entsaia menperatua izan zen. Alde egin aurretik, espazioko gerlari gupidagabeak bendekatzera eta planeta osoa desegitera etorriko dela zineko. Eskerrain bat ere ustegabe honaino etorri zen. Planeta honetatik ies egingo diat. Ez duzu ies jantxari eta egin zeniena ordaindu behar duzu! Defenditzeko aukerarik ere ez didak ematen! Prestiltzeko! Ez geldi! Ulertzen dut zer sentitzen duzun, baina utziozu joaten. Begidazu mesede hori gure adiskirantzaren izenean behin-behin. Utzidazu berriz bere aurka burrukatzen. Mesedez, Krillin, barkaiozu. Krillin, barkaiozu mesedez. Munduan nahien dudana berriz ere haren aurka burrukatzea da. Utzidazu berriz bere aurka burrukatzen. Horrengoan dena txikituko zaituztet, horrengoan sortia izan duzue, baina hori ez duzte berriz gertatuko denik. Entzun hau ondo, Songo. Urrengo horren aurrez aurkitzen zarenean menperatu egin behar duzu, entzun! Neure kontura hori. Bulma, Krillin eta Songohanek Namek planetara alde egitea pentsatu zuten. Satan eta beste lagunak pizteko Dragon Ballen bila. Untzi espaziala laster eramango gaitu Namek planetarain. Ez dizkida kostuko! Zazpi Dragon Balla eskuratzean neure ametsa betea izango dut. Hau, pasora garri! Bagoaz Namek planetara! Agur eta ikusi arte! Dragoi bolak non dauden esatea lortu behar dugu. Eta orduan bai. Izadiko herri guztien jaun oso izango da. Satanek eta bere lagunek burruka gordinean diardute espazioko gerlarien aurka. Lehen biktima jantxa izan da, gero txaozi tokatu zaio. Geroago, Tenshin Han ere erori da. Lagunak bazatzen hasita daude. Baina nola egin du? Nola? Zein du sekretua? Alperrik molestatu aizain beste traidore hori! Laster duk ustekabea! Vegeta, Saiyan Printzea. Zer egin behar du? Etxi egin behar alduk ba. Toker nauk? Ez larritu, erakutsitxo bat emango diat agur moduan. Nauzu besteak bezain aixa menperatuko. Ez izan hain ziur irabazteaz. Esan dian nire aurka ez dauka ala zereginek gure herriko gerlaririk onena nau. Sekula ez aiz nire parera helduko.
Aitor diat oso ondo moldatu aizela, baina ez duk behar bezain indartsu jo eta ona oraindik bizirik nagoela. Egon pixkat, berrinduko zaituzten! Gazte naizenez igandik hasiko nau. Ea, jeiki mikrobio. Jolas gehiago nahi diat. Etxiduk ez alduk burrukan jarraitu behar. Enau bat ere harritzen ez aizkoldar eta olio beratu bat besterik. Geldi, jarein berehala, askida entzun! Desafiatu egiten hau beraz, Ona! Ikusiko duk, etzekiat noiztik agoen hor, baina damutuko zaiketor. Planeta alu honetako lagun guztiak aurka baletoz ere, ezingo nindukete menperatu, elukete inolako aukerarik. Barka, nahi gabe izan da! Tira, ez aserretu! Ez da enlarria izan, ez dizu txarrikopa! Hobe huen esartuten telorrek. Damutuko baitzaik bai horixe. Ordainduko didak santar horrek!